nik lehenengo funtzioa eta garrantzitsuna frontoien pasatzen duen ordu betea, azten 2 ordu, alik eta divertigarrena izatea, alik eta hobetona pasatzea behiek, ezkenen garrantzitsuna hori dalako, ez? Zu kirol bat ikezunen gustu hain behar dezu. Eta nik nahi etena da, astear eta ostegunetan etortzegien aurrek, momentu hon bat pasatzea, divertitzea elkarrekin, eta ikustea pelotak oso kirol kompetitiboa dala, beti norbaiten kontra izalako, baina horrek lotura handik sortzea dauzkela elkarren artean, ez naiz eta kontra jokatu. Eta nik uste Lizartzako pelota eskola, Otxabio pelota eskola izen hau, eta Otxabio. Bai, Otxabio da orduan mendie, eta horren izena dauke, pelota eskolak. Eta azken 2 urtetan nik uste kiston goraka da ondara, ez? Azkenen, hasi ginenen ez dakit zenbat aurre izango ginen, oain gaina federatu batzuk badauzkeu, urrengo urtetik irailetiken adibidez, Irati Zabalareia emakumekin eta txapelketa jokatzen hasi da, federatu izango da behare, eta nik uste aurrera pausuk ematen goazela, ez? Eta ez daukeu klub bezala, eta nik uste nik entrenatzaile bezala ere ez, objektiboa ez da bi profesional, edo 3 profesional, edo profesional bat ateatzea, ez? Gure helburu da aurrek disfrutatzea frontoien, partiu jokatu nahi baldin dituzte jokatzea, ez baldin dituzte jokatu nahi eta entrenamentu etorri nahi baldin maue, hoi da perfecto, eta azkenen kirol osasuntsu bat pelota dan bezala bizitzea.